Haupa, jane naiz. Gaur, sare izaneko gizona eleberri laburra zitzeingo dizuet. 1986an argitaratu zuen Bernardo Atxagak, hainbat sari jaso dituen autoreak. Eta edizioa berritu zuen 1914an, edizio horretaz hitz egiten egongo da gaur. Lehenengo Karlista aldian girotua da historia, eta kontatzen du Martin Zaldias, itsasgizona izan dako Karlista. Zumalak arribiren agindupean espioitza misio batean sartzen dela, eta hortik aurrera garatzen da historio guztia. Historioko misterio horrek guzti zarrapatu gaitu, eta oso egokia eta interesgarria iruditzen zait edozen gazte dutentzat. Beraz, ez pentsatu bi aldiz, eta heldu misteriori. Aio!